plater bat erabiliko dugu. Bai? Edalontzia dituzte hemen, bale? Eta sardeskak, labanak eta goiareak, produktu hemen. Eta zemiletak, hemen azpien. Gero, bentsatzen dut ekarriko zer dituzte, zuena, izango dugu gara dinu izi, bale? Bai? Horain hemen dago. Oar garrantzitsu batzuk, eh? Oar super garrantzitsu batzuk, eh? Entzun. Entzuteko dira, eh? Oraindik arauak ez dira amaitu. Usten dizuegu, bai, eta zu arduratsu izateko, ba, baloiarekin guk hartzen dugu zerbait baliozkoa. Eta gero bueltatzen dugu. Bai, hori da. Horregatik, zu, adibidez. Beste bat. Kanguro. Kangrejo. Kanario. Kanario. A ber, neska hori. Naiara. Kanario. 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 Kangrejo. Ay, ya está, ya está. Ay, qué lloro.